Kontsidatuko dugu guk partikula bereiztezinak ditugula. Eta gure helburua izango da partikula bereiztezinik sortutako sistema baten mikroegoeren kopurua aztertzea, eta hau izan da, gero egingo duguna izango da mikroegoera gehien duen makroegoera aztertzea, eta horrekin nolabait funtzio termodinamikoekin lotzea izango da gure azkeneko helburua. Baina hasteko nolabait egingo duguna izango da partikula bereizgarriekin egin genuen bezala, sistema baten mikroegoeren kopurua aztertzea izango da. Eta guk egingo duguna izango da, guk hartuko dugun sistema izango da berriro gas ideali dagokion sistema. Ze horren ezaugarriak ja pixka batzuk ja ezagutzen ditugula. Eta egingo dugu hurbilketa batzuk egingo dugu horretarako, estrategia berezi bat erabiliko dugu horretarako. Bueno, horretarako kontutan hartu behar dugu gure gas idealen sistema makroskopiko bat izan da, oda gas ideala alako kubo makroskopiko arrunta batean dagoela, eta daukagun temperatura ere kontutan hartuko dugu nolabait temperatura arrunta dala, ez dala oso txikia ez dala. Orduan sistema horretan daukagun berezitasuna da energia kuantizatuta dagoela, baina energien arteko aldea katerekin alderatuta. Da benetan oso txikia da. Horrekin lotuta, sistema arrunta batean sartzen diren edo dauzkagun egoeren kopurua, alako kuantizatuta den egoeren kopurua da itzela, oso handia. Horren magnitudo ordena buruan izateko, hau kontsutan hartu dezakegu. Da, gutxi gora bera, 10 egoera daude partikulak hortxe sartu alizateko. Eta bestalde dit, zer esanik ez, daukagun partikulen kopurua alako sistema makroskopiko batean ere oso handia da. Avogadro zenbakia magnitudo ordena, gutxi gora bera, 10 partikula. Baina aldate guztiz ere ikusten duzuenez, daukagun egoeren kopurua, partikulak hortxe jarri ingo ditugun, partikulen kopurua baino askoz ere handiagoa dugula. Eta hori da erabiliko dugun ikuspuntua gure azterpena egiteko. Orduan, horretarako kontuan izan da maien arteko aldea oso txikia izango dala. Orduan, egingo duguna izango da, hauek dira mailak, nolabait, barra honekin adierazten ditugu mailak. Egingo duguna izango da, guk separatuko ditugu, banatuko dugu, metxa dagoen egoere kopuru osoa banatuko dugu, tarte batzuetan. Adibidez, hartuko dugu eta banatuko dugu 10 tartetan. Eta hau izango da, demago nause dugula, hauze dugula lako tarte bat, bai? Hauze dugula tarte bat. Horietako tarte bat. Holako 10 tarte daude. Eta maila guzti hauei dagozkien energia, oso alde txikia izan da, berdina dugu eta kontsiatuko dugu EI dala. Eta tarte honetan sartzen diren alako egoeren kopurua GI bezala adieraziko ditugu. Eta basate baterako 10 tarte, beraz, 10. Beraz, hementxe dauden, egoeren kopurua, ikusi ezazue, da, itzela, 10 egoera sartuko dira hemen guzti honetan. Bai? Eta gero, beraz, GI kasu honetan, horren magnitu ordena dinot, buruan izateko 10 da. Eta gero, partikulen kopurua, hementxe sartu ahal izango ditugun partikulen kopurua, 10 baitugu, zati 10 beraz ikusten duzuenez, berriro hemen, txeke gertatzen zaiguna da, egoeren kopuru 10 partikulen kopuru 10 beraz, GI, N-irekin alderatuta, asko zer handia dugula, 10 7 magnitu ordeneko aldea dugula. Orduan, hori kontutan izan da, gure ikuspuntua izango da, hementxe dauden maila guztiak, guk hartuko dugu sistema endakatutzat bezala hartuko dugu. Naiz eta zehazki izan da, endakatuak ez daude, hementxe dauden maila bakoitzari dagokio energia diferentea da, eta baina hori bai, dagoen aldea, oso arbuiagarria denez, guretzat izango dugun hurbilketa izango da, maila guzti hori dagozkien energia hartuko dugu EI bezala, eta endakatzutzat hartuko dugu. Orduan, esan dugun bezala, egoera kopurua, partikulo kopurua baino askoz handiagoa denez, 2 partikula hori bai,
maila berean egoteko probabilitatea izango da oso txikia. Hori bai, salbuespen bezala, temperatura oso bajua denean, zerotik hurbil gaudenean, orduan danak oinarrizko mailan egoteko probabilitatea handia izango dute, eta orduan bai, partikulak maila berean egoteko probabilitatea, bai, importantea izango dugula. Baina dozein temperaturaetan oso zerotik hurbil ez bagaude, oso hurbil ez bagaude, temperatura normal batean holakorik ez da gertatzen, eta hori bai, bi partikula maila berean egoteko probabilitatea arbuiagarri bezala kontxeatuko du. Eta orduan, gure lehenengo helburua denez mikroegoeren kopurua aztertzea, hementxe aztertu nahi dugun galdera zera da. Zenbat eratan jar daitezke NI partikula, tarte honetan dauden partikula, GI mailatan, tarte honetan sartzen diren mailen kopurua den hori. Zenbaratan banatin dezakegu hementxe, ez? Mikroegoera maila honi, tarte honi, energiako tarte honi dagokion mikroegoeren kopurua aztertu ahal izateko. Bueno, hau da, hau da erabiliko dugun hurbilketa horretarako. Bueno, poltsa batean, irudizko poltsa batean sartuko dugu GI mailak, eta guretzat maila horiek izango dira alako barrak, egoera, GI egoerak, eta horiek dira guretzat barratxoak izango dira, ikusi zenbat diren, zenbat barra sartuko digun poltsa horretan, eta hortaz gain sartuko dugu NI, bolak NI partikula, ez? Eta bolen kopurua, sartuko dituzken bolen kopuru, izango lirateke 10/10. Bueno, orduan, poltsaren barruan ze daukagu, GI gehi NI objektuak. Hori bai, NI, GI baino askoz ere txikiagoa da. Orduan, eta ateratzen hasiko gara. Orduan, esate baterako, hau da, izan dezakegun, ateratzen dugunaren konfigurazio bat, ez? Esate baterako. Lehenengo, ateratzen dugu barra bat. Gero, ateratzen dugu, ondoren, demagun, beste barra bat ateratzen dugula. Gero, bolatxo bat. Gero, marra bat. Gero, ateratzen dugu beste barra bat. Gero, beste bolatxo bat ateratzen dugu. Gero, beste barra bat. Gero beste barra bat, gero beste barra bat, gero beste barra bat, gero beste bolatxo bat, gero beste barra bat, gero beste bat, eta era horretan jartzen dugu. Eta era horretan edo jarrita, honek adierazten duena, zera da. Lehenengo egoera hori, okupatu gabe dagoela, libre dagoela. Bigarren egoera aldiz, gainean edo ondoren bola bat ateratzen dugunez horrek esan edu okupatu dagoela, partikula bat dagoela bigarren egoera horretan. Gero daukagu beste egoera bat, hori bai utzi dagoena, gero beste egoera bat, baina hori bai okupatuta dagoena, ze ondoren beste partikula bat, beste bola bat ateratu dugula poltsatik, gero ondoren beste egoera bat desokuputa, gero beste egoera bat desokuputa, gero beste egoera desokuputa, gero beste egoera bat hori bai okupatuta, ze ondoren beste bola bat ateratu dugulako, beste egoera bat desokuputa, eta bar. Beraz, hori izango litzateke halako konfigurazio bat, ez? Eta kasu honetan, daukagun bolen kopurua, GI, mailen edo egoeren kopurua, baina askoz ere txikoa denez, bi partikula bata besteen ondoren ateratzeko probabilitatea oso arbuiagarria da, eta ez dugu kontutan hartuko, halako bi partikula egoeran berean daudela. Hauxe dugu halako atera dugun konfigurazio bat. Baina mikroegoera kopuru osoa aztertzeko, galdera da, zenbatera diferentetan atera egitezke mentxe poltsa horretan dauzkagun GI gehi NI objektu guztiak? Bueno, GI gehi NI objektu baditugu, badakigu zenbatera diferentetan atera ditzakegun horiek, GI gehi NI faktoriala. Era desberdinetan atera ditezke. Ze gertatzen da? Bi gauza, hementxe atetzen den egoera guztiak direla baliokideak, danak halako endakatutzat hartzen dugulako, hori da hartutako hurbilketa, gure azterpena errazagoa izan dadin. Orduan, hementxe mailak edo egoeren arteko perturbazioak kendu behar ditugu, haiek baliokideak direlako. Orduan, zenbateratan trukatu egin daitezke GI objektu egoerak, badakigu, GI faktoriala. Orduan, GI faktoriala posibilitate horiek kendu behar ditugu. Bukatzeko, kontutan hartu behar dugu baita partikulak direla bereiztezinak. Orduan, partikulen arteko trukaketak ere kendu behar ditugu.
Orduan, esan dugun bezala, partikula bereiztezinak izanik, bolatxoak trukatzean, egoera berdina da, beraz, kendu behar ditugu. N-i bola ditugu. Zenbat eratan trukatu inditzakegu N-i bolak? Badakigu N-i faktoriala, era desberdinetan trukatu inditzakegu bolak ere. Orduan, perturbazioen egoeren kopurua, zenbat eratan banatu inditzakegun egoera guzti horiek, dira GI gehienen faktoriala. Baina gero, kendun behar ditu GI faktoriala eta NI faktoriala. Beraz, zein da geratzen zaigun EI maila horretan geratzen diren mikroegoeren kopurua? Hauxe dugu. Hau da, geratzen zaigun EI maila horretan nola banatu indizakegun GI egoerak eta NI partikulak. Bueno, baina hauxe egingo duguna izango da ondoren pixka bat gehiago simplifikatu. Zergatik, ze kontutan hartu behar dugu GI NI baino asko zea handia dugula. Orduan, hau, hementxe dagoen GI gehi NI faktoriala era honetan jarriko dugu, gehi NI, GI faktoriala izan arte, zergatik zea, orduan hauek simplifikatu egin ditzakegulako, eta gero bestaldetik, kontutan hartu behar dugu GI NI, baina eskortzea handiago badu, hementxe dagoen batuketa hori egiterako orduan, NI edo hauek GI-rekiko alderatuta oso txikiak direnez orduan argudiatu ditzakegu. Orduan, ze da geratzen zaiguna? GI zenbat aldiz, NI aldiz biderkatzen ari denez GI ber NI zati NI faktoriala. Hau da beraz geratzen zaigun EI mailarekin lotutako mikroegoeren kopurua. Baina holako hainbat tarte diferenteak ditugu. Bakoitzak I azpindize batekin, nolabait bereizgarriak direnak. Orduan guztira kontutan izan da jakinda zeinbat diren maila bakoitzein dagokien mikroegoeren kopurua, mikroegoeren sistemari dagokion mikroegoeren kopuru osoa aztertzeko egin behar duguna maila edo tarte bakoitzari dagokion mikroegoeren kopuruen biderkaketa egin behar dugu. Eta hori da hementxe daukaguna. Sistema osoari dagokion mikroegoeren kopurua da irekiko biderkaria, maila bakoitzari daukagun, kalkulatu indugun, mikroegoeren kopurua. Beraz, hemen egin duguna izango da lehenengo urratsa bezala kalkulatu indugu gure sistema bereizte zinez osotutako gas ideal baten mikroegoeren kopurua aztertu egin dugu. Zetarako, partikula bereizgarriekin egin genuen bezala, orduan gure ondorengo helburua izango da mikroegoera gehien duen makroegoera aztertzea. Eta hori izan da, orduan bai kalkulatu dezakegu, makroegoera horri dagokion hainbat funtzio termodinamiko diferenteak aztertu ditzakegu ondoren.